Ni izena Zier da, Basurtoko ospitalean egiten du lan, erizain moduan, eta batez ere ebakuntza osteko zerbitzu batean egiten du lan. Erizaino gara egun osoan pazientarekin gaudenok, eta guk ikusten dugun pazientaren evoluzio hori medikoarentzako ere garrantzitsua da. Basurtoko ospitalean badago zerbitzu berezi bat, penitenziaria ditzen zaiona, logela pare bat daude presoak datozenak. Leku berezi bat, leku itxia, bi logela ondoan daude, eta erdian polizia goten da beti, eta hori, bereentzako zerbitzu berezi hori dago. Askotan, gizartean eduki ditzazketen gaixotasunak, baina normalean askotan grabeagoak edo diagnostikoa beranduago egiten dizkietelako. Eta hori horren kasuak ere gu badakizkigu. Ospitalera heldu direnean, nahiko gaizki. Eta guri pazienteak esan da, daramala egunak eta egunak esaten gaizki dagoela, eta espetxean ez duela jaso behar duen tratamendua, ez dutela deribatu espezialistara, ez dizkiotela egin behar zituzten probak, adibidez eskaner bat behar baldin badu, edo raios X bat, edo zein froga behar duela, hori espetxean ez daukate. Orduan, ospitalera eraman behar izateak, eta hori atxeratzen du dena pilo bat. Eta beti, azkenan osasun egoera larriagotzea da horren ondorioa. Erizainok badakigu gauza ezberdin eta ez, baina helburua da pazientea bere dagokion zerbitzuan egotea, medikuak ere zerbitzu horietakoak direlako eta hori. Orduan, normalean adibidez ebakuntza bat egiten baldin badiote, ebakuntza horren ostean, depende ze ebakuntza egin dioten, egon daitezke 2 egun, 3 egun, astebete, inkluso komplikatua baldin bada igual denbora gehiago egon daitezke, baina behin tratamendua, urgentziazko tratamendua bukatu dutenean, badoaz gartzelara. Normalean espetxetan egoten da familia mediku bat, baina espezialistak ez daude. Orduan, dena atxeratzen da asko. Askotan arazoak ikutxe dituzte ere espetxetatik ospitalera joateko orduan, gauzak atxeratzen dira asko, orduan gartzela da tratamendu horiek jasotzeko lekurik txarrenetarikoa. Ni ziur nago Espainiako beste ospitaletara doazenean euskal preso politikoa izateagatik estigma hori diotela, eta suposatzen dut Espainian leku batzuetan tratua ez dietela alfombra gorria jarriko. Normalean, presoen ganako estigma bat dago beti. Preso soziala izan edo preso politikoa. Eta hori gertzen da. Tratuan ere askotan igertzen da. Osasun zerbitzuen eskumena, instituziones penitenciariasena da, barne ministroena. Uste baudela erkidego batzuk eskumena daukatela, baina normalean ez daukate eskumen hori. Orduan, horrek zailtzen du ere osasunaren kudeaketa hori. Ez gertatzen da, adibidez, nahiz eta hemen Osakidetzan kalitatea jetzi da, nabarmen jetzi da, murrizketen ondorioz jetzi da nahiko, egunerokotasunean ikusten dugu, personal faltan, baina hala ere, Osakidetzako kalitatea beste erkidegoekin konparatuz hobea da. Zerbitzu batzuetan. Orduan, preso horiek hemen Euskal Herrian egongo balira, Osakidetzan eukien izango zuten tratamendua edo diagnostikoa edo osasun zerbitzuak hemengoak izango liratezke. Eta kalitatea ere hobea izango litzateke. Familiarrak edo senideak eta lagunak hurbil eukitzea kriston garrantzia dauka. Batez ere, gaixotasun guztietan, bereziki igual buruko gaixotasunetan, depresioetan, eskizofrenietan eta horrela, batzutan
zenideek ere parte hartzen dute tratamenduetan, eta preso hori Euskal Herritik 700 kilometrotara baldin badago, zenideak ez dauka aukera hori. Imaginatu Euskal preso politiko bat Madrilen edo Alicanten bakuntza egiten diotela, imaginatu zelako zailtasunak eduki ditzazkeen beren zenideek ararte joateko, bertan egotea aste bete, bi aste edo behar dutenak, horrek suposatzen duen askotan ezintasuna lan kontuengatik, ezin daitezkelako hainbeste denbora etxetik kanpo egon, ekonomikoki hori, hotela ordaindu eta bidaia, azkenean ezintasuna handia da, ez? Eta normalean ondorioa da presoa bakarrik edo behintzat eduki beharko lituzken zainketak ez dauzka. Presoa ja adin batera heltzen direnean, bai presoak eta bai kalean gaudenak, gaixotasun komun batzuk ditugu edo behintzat komunagoak diren edo ohikoagoak diren gaixotasuna dituzte, ez? Adibidez, diabetesa, tentsio altua, bihotzeko arazoak, gaixotasuna kalean dauzkagunon oso antzekoak izan daitezke, ez? Zer gertatzen da, hor zainketa, igual kalean gaudeno zainketa horiek egin izateko errestasun gehiago ditugu. Adibidez, elikadura mantentzaena hori oso garrantzitsua da. Kasu, diabetesa kasu, eraman behar duten dieta oso berezia da. Igual jan behar dute fruta gehiago, vegetal gehiago, karbohidrato gutxiago, edo tentsioa altu dauzkatenak gatz gutxiagorekin jan behar dute, gantz gutxiagorekin, eta gero, hori zuk etxean, zuk aldatu dezakezu horrela, baina espetxe batean horrako dieta bereziak eramatea asko zailagoa da. Eta horrek ere, eragiten du gaixotasuna alik eta arinago evoluzioa txarragoa izatea. Itxein barko luke zuzendariarekin edo sukaldean daudenekin edo berak izateko dieta berezi bat. Ez dut uste oso erreza izango denik espetxean horlako eramatea. Gero gertatzen dena da kondena askotan ez bakarrik presoak betetzen duela, zenidek ere betetzen dute, eta lehen aipatu duguna da, presoen adina aurrera doa, baina zeniden adina ere aurrera doa. Eta gaixotasunak ere, zenbat eta nagusiago gizan, gaixotasunak izaten dira, maizago gertzen dira, batez ere gaixotasun kronikoak, ez? Adibidez, astebururo edo hilabetean behin, birritan edo hirutan joan behar izatea 700 kilometrotara dagoen espetxe batera, zenidentzako ere arrisku handia da, ez? Badago síndrome de klase turista deitzen diotena, ordu asko mugitu gabe edo gutxi mugitzearen ondorioak izan daitezke tromboak edo sortzea eta trombo horiek askatzea eta gorputzeko leku desberdinetara migratzea, eta horre dakarren arazoa tromboembolismo pulmonarra, iktusa, bihotzekoak, eta horrek dakarren gaixotasun horiek guztiak, ez? Eta ez bakarrik jende nagusia dauka arrisku hori, adibidez haurdun daudenak edo antikontzeptibo oralak hartzen dituzten emakumeak ere arrisku handiagoa daukate, ez? Orduan hori bai aipatzekoa da, ere. Eta batez ere nahi baldin bada presoak bere eskubidea bermatu izatea, lehenengo gauza da dispertsioarekin bukatzea, ez? Bai osasun arlotik, bai giza eskubideen aldetik, eta baita ere bere zeniden eskubideen aldetik, ez?